ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Olantxero, gezak, baina pentsatzen dutenako izien. Egun bide irulela joango gari, eta orduen bihar bat dut marinera zuet, eta fraka batzuk edo gauzek, baurako gauzek zure bat, esaten frantzeruri, da haunako gauzek bat, ekartzen dut, beti. Igez ekardoz, marinera bat, da boltsi. Bitxu, zeuri begirin hau, baina, bitxu zerra izkuntzakurrek, barrekan ahil, bitxu zerra izkuntzakurrek. Alkatzopiek asko. Zetako mizu tapata ba. Tapata zetako mizu ba. Iguala, aizi gaitzi da. Preguntetzu bet, non ordeko zu zoriontzeko? No, zerentzak. Zorionak emoteko non hori badeko txazu? Hauntzek azaroaren iruen pasea zen mutilen lobatzue, zorionak emuntzatzen zen azaroaren iruen, eta 2 urte entzuzena. Txuzan ditzen da bera lobie? Eneko. Bueno, enekorentzako bere amoinaren partez, zure izena zin je? Maria Pilar. Maria Pilarren partez, Cyborg, egu berrion, zeuk esan bizue, Cyborg, egu berrion. Cyborg, egun berrion. Ai, ez da, gabonetan gaudenez, guazen enekorentzako bere amaren partez, Cyborg, egu berrion abestia jartzera. Aupa! Andratzue, zer ikusten, zer errazten? Preguntatxue deilik etxuto izan direko? Neuk traduciko etxu, ez? Como Mari Carmen y los muñecos. Andratzue, preguntatxue deilik etxut? Torri naze, torri! Bai, galderatzu bet, ja. Lehengunean galdetu nizun, hori, Jose talde musikarekin dakate, bai, baina, zein zen Bermioko tokirik edo lekurik politxena. Baina gaur beste galdera bat egiten ari gara hemen Bermion, eta da, zer uste duzu ekarriko dizu
Bitu, sako maaspasak. Bitu. Antxo. Antxo perfectoak, Antxoak, eta kipulak, Bueno, kipulak edo, antzeko zerbait. Ez, bueno, en fin, galdetzeko izan da bai. Orain ja, serio jarriko gara, Zer ekarriko dizula uste duzu Olentzero kongurtean? Ketxa. Oso ona izan zalako izango. Berotuteko, Jo, sos Maria da Jose. Hau da, eta nori botako edo bidaliko zen izkioke zorion agurrak oraingo honetan? Hor ja, atrapentsut. Nitzako? Jesus. Eta, zea besti? Irrie laguna. Venga, bota hori, bai. Bai, zuri zena, zein je? Ni Iban. Iban, eta Ibanek Zaiborri irrien lagunak. Eskerrik asko, Iban! Ai. Bueno, niretzako, Zaiborrentzako, irrien lagunak. Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Kontalari bertsolari zu sudurkorre Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi toko. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. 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 Hola. Ai, kaixo, zer moduz? Kaixo, galderatxu beten jaltzut? Aztan txukolotxatu txukolotxatu. Bueno, tranquil. Bekerri da, Olentzerok zer ekarrikotzu edo zer ekarrikotzu lehuzte dozu, ongurtien? Segun, papartikari bero badao gauzonak, lostantxin beste huzu. Eta zuri izena zine ba? Guaparik zatozena. Nire guapa, Celia. Itxu, eta Celia, galderatxuek, zorion agurrek non hori botateko? Zorion agurrek zure bilobantzako, zemientzako? Laulo bat txuntxako mozo gana. Eta zelan ditzen dire? Zelan zango txupamos? Laurek. Laurentzako, bitxu, jarriko txagu abesti jau. Jokaldiren zaldiaren kanpaiak. Ez, tranquil, niko txokanteko. Oin, jarriko txagu bidizu. Entzako mozo txubana, tegunon bat. Bueno, piliren partez, bere... Beste bat, piliri bezatxu bet. Hala, piliri mozutxu bet, eta pilik bere lau lobentzako zaldiaren kanpaiak jokaldi. Caballo prieto azabatxe, nola ahaztu zurean nauzuta. Fusilatzeko orduan,
Pantxo Bilaren gizon arruntak. Gau lainotu batean gudari aldrak harrapatu. Nere armak kendu eta egin induten hormaratu. Galdetu zidaten baita hil aurretikan zer nahi nuen ta. Fusilatzeko orduan ekar zaldia taren gainean. Zure gainean jarrita dena prest zegon tirotzeko. Aginduaren otzakin handik papatin alditeko. Egun sentiko kanpaiak, neska gazteta alaiak, zertan hain triste, zergaitik dolu minez. Kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea dorrean, hil zaigu isilean. Arek bezain gozo, inork ez ditu joko. Arek bezain gozo, ez da egan jarriko. Kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea dorrean, hil zaigu isilean. Egun sentiko kanpaiak, neska gazteta alaiak, ezein negarrik ez bazuen berbarik. Eman nizkien lastanak, eman nizkien musuak, galdu nuen begurua, begira zertarako. Arek bezain gozo, inork ez ditu joko. Arek bezain gozo, ez da egan jarriko. Kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea jaunonak, kanpai jorea dorrean, hil zaigu isilea. Vestida de Ismundi, no puedo. Gracias, Mercedes, Vale, no pasa nada. Pero, ¿me puedo poner a tu derecha? O sea, izquierda. quieras tú. Vale, es el perfil bueno, sin más. Los dos tengo buenos, pero no pasa nada. No se ve, estás como el jamón de Jabugo, hijo. ¿Eres catalana? Catalana. No, No. Vale, galdera bat, da. Zuri izena zein, ¿cómo te llamas, pues? Carmen. ¿Y cómo te has dado hoy por vestir de Ismendi Televista, de azul y blanco? De Ismendi Televista. Ah, pues mira, casualidades de la vida. El problema es que la alcachofa se nos ha comido el perro. No importa. Está- Lo que se compra con dinero no es caro. Y eres de aquí de Bermeo. A ver, de pensamiento y de corazón, sí. Amicho, no. Oye, una pregunta, pues. Oye. Pero no tarrada. ¡Oye! Oiga, nada que no es que me voy, ¿eh? No, tranquila. Una pregunta. Un segundo, ¿eh? Ay, serénate. Tenemos un Pokémon. Pokémon cazado. Pokémon, etorri. No. No sería un Pokémon. ¿Eso qué sería? ¿Buscar entrevista? No. Un segundo. ¿Dónde me estás metiendo? ¿Qué te
te buscas abajo de la tierra. Puedo llorar en Sí, tu regazo. y sí. Mi regazo no es mi hombro. El regazo es para mis hijos. Entendámonos. Ya, esa que va el velo. Bueno, Entendámonos. entendámonos, vale. Barkatu ikusentzule guztiok. Me ha dado el ataque de cólera, de risa. Sí, eso es bueno. Hay que reírse medio todos los días. Una Ay, terapia. sí, pero hay veces que es una pasada. Aquí intentan pasar por delante. Eres Pokémon, ¿no? Tú eres el nuevo Pokémon. Sí. Aquí todos somos Pokémon. Un poco y un poco menos. Termina, que tengo prisa. Vale. Dale, Mari Carmen. Bueno, Mari Carmen, oye. Sí, agur. Ay. Mi pregunta es, ¿qué crees lo que te va a traer Lonchero esta vez? No sé. No necesito más que una prótesis de rodilla, o sea que no necesito más. Bueno, pues ojalá te traiga el prótesis de la No, rodilla. la Opa, rodilla. ¿qué tal? ¿Bien? Estás en cámara, directamente. Muy bien. Ay, hondo. ¿Y a quién felicitarías los cumpleaños o un maite zaitut o alguien que añores? A todos. Dan hori, Bai. ¿Te parece bien? Ondo derecho su rengo abestia. Futzband, aizu jauna. Sadori. Futzband, aizu jauna. Pero no sé qué. No es un rezo, ¿eh? Futzband, aizu jauna. Aunque sea rezo, yo que sé que creyente. Católica, apostólica y otro cantante. No, otro creyente, sí, hay que hacer. Futzband, aizu jauna. Denontzako. Mari Carmenen partez, bai? Bai. Ba, Futzband, aizu jauna. Zeuk esan bizu, kamarara. Fusban es Batua. Porque a mí del vizcaíno no me suena Fusban nada. No, pero es un grupo musical. Bai. Ah, no, yo ya estoy fuera de esos tiempos, hijo. Bueno, pero tú tienes que Yo decir soy de la época de Karina, del baúl de los recuerdos. Ah, oye, ¿cómo es esa canción? Pues buscando en el baúl de los recuerdos, cualquier día pasado nos parece mejor. Ahí siempre me frenaba yo también. Ay. Mirar al frente. No sé. Mira, Bueno. ya ahora estoy en la- Bueno, en cualquier caso, denontzako, Futzband, aizu jauna. Ya. Fusban, aizu jauna. Eskerrik asko. Sí. Agur, ¿dónde pasa? Gaur, elkarrizketa onena zeuretzako izango da. Eskerrik asko, Mari Carmen. Ondo paseu. Onena, kristona, Mari Carmen, enpresan nahi zaitxugu, gurekin elkarrizketak egiten. En fin, Mari Carmen, eta guztiontzako, Futzband, aizu jauna. Aizu jauna, eraman la rosa hauek, gaur nere neska triste baita, biloka zerreturik omen gaude, eta ikusi nahi nuke bera irribarrez. Aizu jauna, eraman la rosa hauek, ene maitasuna eskaintzen, la rosa gorri hauek usaindu ondoren, biok elkarrekin berriz ere. Aizu jauna, eraman la rosa hauek, gaur nere neska triste baita, biloka zerreturik omen
Famili guztizeri. Baina, zeure famili guztizeri lo batzun bat edo bakozu? Bai. Zer handitzen die ba? Andrea, Andrea, eta zeure izena? ni Juanita. Juanita, galdera bat. Ongoan olentzerok ondo portezara, zeuzu errekargotzu importantie, Ni pentsatzen du baietz. loterize? Ez, baina brimin kariñu. Bueno, ez da gitxi, ez da gitxi gaur egun. Bueno ba, zure lobi barkatu gorkaz ez da zu. Ez, Andrea. Bai, Andrea, bai gorka bestien izin da lehenengoa. Barkatu, Ez que, claro, hemen gauz euforiko gabiltzez bitxu txakurre bezarra izkun. Hankadi emontzu bozimak alako itxadu. Eskerrak, en fin. Presupuesto harik elditzu gara, a ber, zer bigun noin. Bueno ba, Andrearen txako, bere amonaren partez, ez da? Bai. Berbie, amona fuerti da, baina, bueno, ondo zein... Amuma esaten du, bai. Amuma, bai. Bueno, amuna be gernik albon dau, Bai. Bueno ba, bere amonaren partez, Andrearen txako, eganen, eriotzak eman ezkero, abesti jarriko txegu, balztxue. Bai, mini. Bueno ba, eganen, eriotzak eman ezkero, balztxue, arra, ba, Andrearen txako, bere amumaren partez. Hiltzen banaiz edo hiltzen banaute gutxun bat utziko duzuretzako. Maitian naiz berandu iritsi egunero zunita zoroitzeko. Inoiz presera maten banaute espetxean ere maiteko zaitu. Barrengo nere bihotza odoluz paretan zure izena idatziko du. Eriotza emanez gero, zure bihotza baztartzea. Ni baino zorion txurik ez da izango hilez gero zure besoetan. Itxasoratzen banaiz lastana da denbora luzez ikusi ezin da. Ninu nahi aukitzen naizela nere maitasuna zuretzako da. Naiz urruti naiz urtea joan zure begi ederrak ikusi gabe. Neure barrengo sentimentua bizirik betiko daukatala ere. Eriotza emanez gero, zure bihotza baztartzea. Ni baino zorion txurik ez da izango hilez gero zure besoetan. Banaiz edo hiltzen banaute gutxun bat utziko duzuretzako. Maitian naiz berandu iritsi egunero zunita zoroitzeko. Eriotza emanez gero, zure bihotza baztartzea. Ni baino zorion txurik ez da izango hilez gero zure besoetan. Eriotza emanez gero, zure bihotza baztartzea. Ni baino zorion txurik ez da izango hilez gero zure besoetan.